mantsoak. Euskarari eman zion prestigioa eta indarra, eta denok esan duguna azkenian, ez? Euskal kultura nola jasozun eta ze indarra eman zion eta ze eskola eman zigun atzetik etorri ginen, hoi, ez? Gogoan dudana da, bera, persona, euskal kulturari eman zion guztia, hori da. Ez daugat beste hitzik, eske egia esan da, ez daugat hitzik. Eriotza beti da txarra eta hitzik gabe uste gaituna. Eta batez ere olako arrastu hautsi duen jendearen aurrian, ez da. Torre alda idala eta ba, testu bat idatzi dut eta ikusiko duzu. Eta bertan diot, bi leku izango ditula Arantzazu. Bata, ba, Arantzazuko izango nuke goi aretoan, ba, Vitoriano Gandiaga eta Salvatore Michelena eta Luis Villasante eta esan izuke euskal kulturan ba, lan handia egindako jendiarekin batera, ez? Bere lanengatik hain zuzen ere, ez? Gero, bigarren toki bat, bigarren leku bat eukiko dut, hori da Oteizagan egin zuen Pieta badakizu frontizean. Eraikiaren frontizan dago pieta, deno dakigu, da sufrimentuaren simbolo bat. Ama batek, negarra egiten du bere seme hila, altzuan duela. Gertatu zitzaiolako, egunkariaren kasuan, nolabait, bigarren leku hori ere hartu beharra dauka gure memorian. Agian behantzako personalki, obia leku bakar bat eukitzea, ez? Zagin nola esan, goi aret horretan. Baina agian guretzako, ba, adibide bezala, esenpulu bezala, ikasbide bezala, ba, baita ere on bigarren leku hori ere izatea. Bueno, uste dut, denok zirrara berezia sentitzen dugula Joan Maririren agurrean, ez da? Ikusi besterik ez dago, egin zuen lan eskerga eta nola egin zuen guztia egiten zuen ez bakarrik idazle bezala, baizik eta ezabatutako guzti horri espazio bat emanez edo berreskuratuz. Edo ikusten ez diren, baina nozitzen ditugun hainbat sintoma agertu araziz. Ez? Ikusten dut oso adi egotea zer zen oso ondo zekien pertsona zela, aurre esaten bazekiena, aurre ikusten bazekiena, planifikatzen bazekiena, baizik hizkuntzaren arloan, ez da? Eta behar bada, ba, egin genezaioken omenaldirik onena da bukatu gabe, baina aurre ikusiz utzi zituen egitasmo guzti horietan jarraitzeak besteak beste Euskal Liburutegi Nazionala demagun azkeneko urteotan kajoi batean geratu dena. Bueno, egunkaria itxi zen garaian bertako langileen izan eta bueno, uste diala momentu batzuk inoiz aztuko ez ditudanak, ez? Eta dantzari bezala gainera bai Juan Mari, Martxelo eta denak kartzeletik ateratzen zijoazten heinean, ba baiekin haiei dantza egitea ongi etorri bezala, bai uste dut inoiz egin ditudan dantzarik berezienak izan direla niretzat, ez? Eta bueno, gerora ere nik uste ba zer esan, ez? Euskalgintzari, euskal kulturari buruz eduki duen jarrera, energia, laguntzeko jarrera hori, bidean ari zen guzti horri ere ba laguntzeko eta animoak eskaintzeko jarrera hori, ba oso eskertzeko betire. Nik beti ikusi dut gizon patxadazko bezala, zen honeko hitzak ematen zituen beti, eta oso irizpide zehatzak eta lasaiak, eta hori oso ondo etortzen zen bileretan egiten zirenean, ba erabakiak hartzea eta bar. Nik beti burutsua ikusi dut gizona, lasaia, eta gero talde lana egiten zekien. Eta hori esker, ba nik uste dut, ekarpen handiak egin dituela. Nik egia esan hitzonak baino ez dauzkat, nirekin beti abegikor eta laguntzaile izan zalako Euskal Telebistan behar izan nuen bakoitzean, eta iruditzen zaidalako Juan Mari izan dela pertsona bat herri honen alde asko egin duena. Euskal kulturaren alde, euskararen alde, euskal herriaren askatasunaren alde, eta gainera larrutik ordaindu duen pertsona bat izan da, ez da? Eta gogoratzen dut hain zuzen ere, ETB-en ere saio batean nola kontatu zidan, nola torturatu zuten eta ze gogorra izan zen kontakizun hura,
Eta esan dezaket gainera, bueno, kontakizunarek agian berekiko lotura handiagoa sortu zidala gero saioa bukatu ostean, ba luze hitz egiteko aukera izan genuelako. Galera handi bat da eta niretzat gainera adiskide bat joan da. Ikuste dut nei azpimarratuko nituzke hiru ezaugarri nire esperientziatik, ez da? Pertsona ona, sortzaile bat eta pertsona konprometitua kulturarekin, euskararekin eta baita giza eskubidekin, ezta? Eta sufrituzun konpromiso horrengatik, baino duintasun handienarekin eraman du beti eta ba nik uste dut referente bat dela guztientzat. Ez da erreza, hain gizon handia bezain jakintzua eta apala izan da, ezta? Lagun handi bat galdu duenaren sentsazioa daukat, batetik. Eta bestetik, berak utzi dezun ondarea, bera zen ondarea, baina beregandik jasotako ondareari gehiago erreparatu behar deutzagunaren sentsazioa edo konpromisoa hartzeko grina ere badut. Gure ganbego, beste lagun batek esaten zuen bezalaxe. Bueno, nik hitz bakar batean laburtu beharko banu kalitatea da. Kalitate intelektuala bai, baina batez ere kalitate humanoa. Ze orain guztiok ikusten ari gara zenbat maite izan dugun eta maite dugun. Eta importantea da kulturarentzat lan egitea, askok egin dute lan, importantea da aitzindari izatea proiektuetan, baina pertsona batek lortu egiten duenean orain lortzen ari dana, horrek esan nahi du atzean ez dagoela bakarrik euskal tzaina, euskal zalea, atzean dago gizona. Bueno, zenideak oso unkituta gaude, bera zen oso hurbila guretzat eta harremana oso estu eta oso ona genok. Eta, bueno, guretzak izan da ohore bat konpartitzea gauza asko, eta batez ere egunkaren defentsa eta hori, familia osoa, forutarrak batez ere eta gernikarrak, egon ginen han bere alboan. Eta, bueno, guretzat izan da oso gogorra. Eta, bueno, unkituta gaude. A ber, lehenengo gelditzen naiz ezagutu nuen garaiarekin, ez da, ni karrera maitu berri ezagutu nuen, eta, bueno, hor ikusi nuen, pertsona bat, lan bat, giro bat, beste gizaldi bat, ni gazte gizaldikoa nintzen garai hartan. Gero, handik urte batzutara tesia defendatu nuen euskal kulturaren inguruan da bera deitu nuen epaimahairako. Egin zidan galderaren bat oraindik erantzunik ez dudana, momentuan ez nuen jakin erantzuten, eta oraindik ere ez nioke jakingo erantzuten, galdera garrantzitsua zen da. Eta orduan ere asmoa izan zen beti, nolabait gu gazteagoa ginenak eta Leioan eta Bizkaian lanean ibiltzen ginenak eta nola lotu hemen Donostia inguruan, Gipuzkoa inguruan zegoen beste gizaldi nagusiago horrekin tradiziotik asko zeukana, lan handia egin duena. Eta orduan beti saiatu izan naiz zubi hori egiten, ez? Eta lan horretan Torralea beti izan da referente bat. Orduan, pues bueno, oso handia uzten du. Baina lana ere, zorionez, haundia usten du. Ja, bueno, ideia bat edo gelditu zait buruan, gelditu zitzaidan, orain dela bi urte, buruan, asedio euskara edo itatzi zuenean, eta gero jakinen argitaratu zuen artikuluarekin, eta orduan ikusten zen, ze kezka, eta ze ardura izan zuen euskara batuaren alde egin zuenean, berrogeita zortzian doi guru hartan, ez? Eta orain, 50 urte pasatuta gero, nola ikusten zuen egoera. Orduan, egoera ongi alde batetik, goia beste aldetik, bere kezka agertu zuen, eta uste dut hori azpimarratzekoa dela. Me ikusten zuen egindako lana eginda gero, eta emandako pausoak emanda gero, neurri batean edo kasu batzuetan ikusten zela atzera pauso bat, euskararen kalitatearen aldetik, eta euskararen duintasunaren aldetik. Eta orduan, bere aldarrik epaena eta hitzak oso garbiak izan ziren, eta hori gelditu ez zitzaidan erabat markatua. Dik esan nuke bere kapazitate ikaragarria lanerako, jendearekin harremanak izateko, lanean segitu duen azken puntura nion, ikuste dut, ez dakit Frantzisko Tarretan ikasi zuen edo ez, baina bueno, ikasi zuen
bi arlo hiek batetik lan bakarkako isilian egiten zen lan hori egiten, eta bestetik komunitatean egiten den lan hori egiten. Azken batean, azken urteetan ja gaixotasuna zuen ezkero liburuak argitaratu ditu, baina horrek eskatzen du ikerketa bat, lan isila, lan ikaragarri bat egitea, eta bestaldetik gizartean edo jende artean zeuden proiektuetan nola hartu duen parte, proiektu guztietako partaide izan da, eta gero gogoan dut beti azkenekoan nola hitz egin zuen euskara batuaren alde, Arantzazun. Euskaltzaindian ere egin zuen halako egitarau edo plan bat, Euskaltzaindiak duen altxor bat, eta da euskarazko biblioteka, liburutegia, Azkue biblioteka izena duena, bihur zedin ba, euskararen liburutegi orokorra bezala. Euskal Herriko liburutegi nazionalak Torre Aldairen izena eraman beharko luke. Euskalgintzaren balioak islatzen zituen Juan Marik, ez? Batetik, hizkuntza honen normalizazio prozesuan euskalgintza ardatza dela, berdin dio ze politikari, berdin dio ze estatus, euskalgintzari esker egingo du hizkuntza normalizazioak aurrera. Bigarrena, hau auzi politiko bat dela, eta nik uste dute bere larrutik orain duzuela hori, hizkuntzarena auzi politikoa dela. Eta gero, joan niltzatuta geratu zizkien, bueno, askotan esan nintzen dituen, baina Donostian, protokoena aurkezpenean, bere oiko esaldia ez, ezina ekinez egina, ezina ekinez sortu zen, sortu zuten egunkaria, ezina eginez ekina, ezina ekinez egina sortu dira, hainbat proiektu herrian, eta horregatik, horren eredua izan dira, bueno, Juan Marit, eta ez hainbat, baina bereziki, Juan Marit horre aldai. Ba, urte askotan, bide diferenteetatik eraman gaitu, baina urte askotan baita ere bide beretik, ez. Eta hori guztia gogoratzera etorri naiz, bueno, gogoratu dizkit, bere heriotzak, eta hori xe azpimarratu, eta nik gauza bat esango banu berari, bairari ere bai, bere familiari, zuei, berarekin lanean ibizareten guztioi zuzenean ez, eutxi goiari, eutxi goiari. Pues minakin etorrenak, osea, nola baita esateko, mina hondi batekin, zulo hondi bat eusteziuk, laguna, eta gero gure euskal gintzan eta gure herri gintzan gizon hondi bat. Gaur semia galdetu ziak, zeintzan homorita esan ziot, ba, laguna eta euskal gintzako zehaz gain gizon importante bat zela, hoxe esan ziot. Bueno, bai, izugarri garrantzia eduki dago Jon Marik gure kulturatako eta gure hizkuntzarako, ezta, beraz hemen gaur egon behar ginean derri horrez, omenaldia egiteko, berari gogo eta egiteko, eta hainbeste egin daben guztixari ba, eskerrak emoteko, ezta, erreferentzi oso garrantzitsu izan da euskera maitatzen dugun ondako eta Euskadi maitatzen dugun ondako, eta gaurko omenaldia oso merezia da, hemendik aurrera ez dakat inungo dudarik faltan botako degula. Bai, egia da, une tristeak diala, baina une honek ere, bueno, gogoeta garrantzitsu bat eskatzen duela, ez da, eta da Juan Mari, eta Juan Mariren belaunaldiko beste asko bezala, baina bereziki Juan Marik uzten duela egindakoen usta luze bat, ez da, eta ez da ohikoa topatzea egiteko eta nolabait ere herri honek irauten segitzeko behar diren oinarrietan, ez, tikitaka, tikitaka, tarraka, tarraka, ez, hainbeste gauza, eta beti ikuspegi prospektibo batekin, beti, ez, ikuspegi proaktibo batekin, ba, egiten ibili izana, ez, nik hori azpimarratuko nuke Juan Mariren kasuan, ez, hau da, egindakoen usta, ez.